kontrakotasun zalantzak baldin badauzka, planteatu egin behar ditu, eta egia da, egin diren azken erreformak oso gogorrak izan dira, konstituzioa ez urratzen ez badute ere, ikusiko dugu konstituzio auzitegiak zer dion, gertu daude, oso gogorrak izan direlako, hainbat eskubideren aurka doaz, eta horregatik planteatzen dugu. Gu ez goaz erreformaren aurka, baina nahi genduke jakin, kasu batzutan, eta adibide hau gaur jarritakoa nik uste oso argia dela alde horretatikan, jakin nahi dugu, erreforma, arloz arlo, artikuluz artikulu, benetan konstituzioarekin bat datorren. Esan nahi dut, eta aukera hau noski konstituzioak berak ematen du, eta orduan aukera hau dago legean 78-tikan, legean esan nahi dut konstituzioan. Lortzen bada aurrera pausu importantea. Bueno, behintzat, importantena da, auzitegiek hausnarketa hau egitea eta behar danean planteatzea. Bueno, Koldo Tellitu ikastolen elkarte presidentea berala izango dugu gurekin, eta berarekin hainbat alor jorratzeko aukera izango dugu, baina bera etorri orduko apunte bat, gaur Nanogunek 5 urte beteko ditu, eta nik ezakiten eri horrelako gustatzen zaizkit, behintzat pensatzea, Nanogune bezalako ekimen bat, abian dela, lanean dabilela, eta etorkizuna lantzen ari dela, zientzia alor horretan, bere txikitasun eta bere handitasunean, eta beraz gogoratzeko, ez dakit zuek aprezio hori eta estima hori hartzen diozuen, eta gero, hori jakituriakin, jakintzarekin, ikasketarekin lotua dago, eta hori esan da ezinbestean Lomce datorkit burura, eta Lomce albiste da, atzo bilera izan zelako Madrilen, Bert ministroaren eta hezkuntza sailburuen artean, beraz, potajea hortxe uzten dizuet mai gainean. Nanoguneri buruz bakarrik, duela 2 hilabete edo egon zela hemen Xabier Ortuetak, makina erramintako buruzagia, eta halako hausnarketa polita egin zuen, momentu hauetan deprimitzen gara industria bat ixten denean. Eta berak planteatu zuen, aizuek, ez gara deprimitu behar. Historian zehar, industria batzuk ixten dira eta beste batzuk sortzen dira. Eta etorkizuna horretan dago. Orduan, Nanogune, halako esenplu bat da, industria berri bat sortzen ari da, beste batzuk ixten ari dira, baina industria berri bat sortzen ari da, eta hori da etorkizuna, ez da? Evoluzioa. Evoluzioa da, azkena etorkizuna da, eta zuek esan dazu jakintzarekin erratxenatauta dago, eta 5 urte bete dauz, eta 5 urte betetzea gauzen krisi honetan, zoriontzeko da, ez? Nanogunez, grafenoarekin lotuta ere badago, eta grafenoa etorkizuneko material hori, ez da, izango te dan, Bueno, hortik... Eta hori dako alde bat gero Lomce dakogu beste aldetik, ez? Bueno, Lomceri buruz, ez dakit Koldo Tellituri berdaxe galdetu nahi dut horri buruz, baina zuek atzoko bileraren ostetik ze burutapen daukazue, ze gorputz daukazue, ez dakit nola ikusten duzue egoera? Balarria, ez da, zeren eta alde batetik garbi dago hainbat erkidego autonomotan gurean, adibidez, Lomce ez dala inolaz ere onartzen, eta beraz ez dala inolaz ere bete nahi horren oso txarra izango litzakeelako eta izango dalako hezkuntzarako eta ikasleentzako, berdintasun aukerarentzako eta bar, baino zaila izango da nolabait resistentzi hutsa egitea. Nik uste oso inteligentea izan zala planteamendua eta gaina inteligentea izan ezik baita ere egia zan oso zaila izango dela Lomce martxan jarri alizatea irailerako, eta ez da iraila, aurretikan egin behar dira programazioak eta prestakuntza eta aurre ikuspenak, eta gauza asko daude, dagoeneko prest daude datorren ikasturteko programazioak eta guzti, eta beraz, ez dakit, ministrok ez du hori onartu, baina behar bada denboraren poderioz eta onartu beharko. Errealismo pixkat behar da baita ere gobernuarengan, Madrilgo gobernuarengan. Nik ez dut ulertzen zergaitik gobernu bakoitzak hezkuntza lege berri bat egiten
etortzen da gobernu berri bat eta hezkuntza lege berri bat egiten du. Eta nik hori ez dut konpartitzen. Noski, ideologia egon badago, eskuinean, eskerrean, baina, en fin, esparru amankomunak egon badaude baita ere, eta lege hau herriaren garapenerako funtsezkoa da. Eta hemen adibidez Euskadin lege bat daukagu eta ez dugu inoiz ez aldatu. Urtero edo legegintzaldiro egiten dira modifikazio txikiak, baina legea bere indarrean dago duela 25 urte Buesak egin zuela eta Rekalde eta bar, ezta? Orduan, nik ez dut ulertzen zergaitik Espainian, eta Espainiako parte bat gara baita ere, zergaitik gobernu bakoitzak bere legeak egiten duen. Ez dut ulertzen. Eta gainera funtzionatzen badu, ez? Hori demostrau da, ez? Baina hori da, PP dalako, gehiengoa zutoa duelako, eta... Baina, zoek ere egin zuen, osea, 7 lege eduki ditugu uste dut, 7 lege. Baina, lege izan da, bueno, gero sartuko gara mamilan gero, baina... Gai batzuk barko lukete egon mailan aurrenengo egunetikan eta konsenso benetan zabalak lortu konsensoak eta konpromisoak, ez dakit, 20 urtetan edo horren zutabek ez direla ikutuko. Ez da adibidez, baldin bazoaz Europara, Frantzia edo, egitura, hezkuntzaren egitura da betikoa. Gero hor sartuko dira noski programa berriak, auge usteak, asignatura berriak, irakasteko erak eta aldatuko da dana teknikak eta dana. Baina zutabea bera da. Eta hau da, hain zuzen ere, hemen ezinezkoa dirudiena. Baina ezinezkoa dirudiena, momentu honetan, Alderdi Popularraren gobernua enpeinatu dalako alde batetikan niretzat berdintasun aukera apurtzen, ez du asumitzen benetan hezkuntza behar duela izan denontzat 16 urte arte behintzat, eta ume guztik eduki behar dutela bera, eta gero erlijio kontua, eta nik uste hori dela mamizko gaia. Zer diru behar da guzti hau aldatzeko? Bueno, gombidatu dezagun Koldo Tellitu mahaira, eta horrela berarekin ere hitz egingo dugu. Egunon. Koldo, zer moduz? Ondo. Bueno, ikustezu, hemen galderak nahi gabe sortu dira mailean, eta sortzen dira ezinbestean. Azkenean, lonze hau aplikatuko da irailean orduan edo zer? Ikastolen ikuspegitik ere, eta gainazu ikastolen elkarteko presidentziatik, eta liburu gintzan ere bazabiltzalako, hau posible da, azkenean, bertek dioen bezala, bertek agindu duen bezala? Bai, gure ustez zinezkoa da. Azken finean kontutan izan behar du orain legea garatu behar dela, dekretu kurrikularrak atara behar dira, eta azkenengo ordukoa da martzoa edo apirian agertuko direla. Beraz, edozein ikasmaterialak prestatzeko ez dago denborarik. Nik uste dut Jaurlaritzatik mezu berdina bota da, beste 5 erkidegoak ere. Beraz, oso komplikatua. Azken finean, gainera, erkidegoan kontutan izan behar dugu momentu honetan, gure kurrikulum dekretuak ere Heziberriren egitasmoaren barruan lantzen eta adosten ibiliko garela. Eta biztan da, erkidegoko dekretu kurrikularra hauek bereziki Heziberrin oinarritzen badira, hau da, Heziberrik onartu duen hezkuntza eredu pedagogikoan eta lonzetik etorriko diren dekretuak bateragarriak inondik inora ez direla. Azken finean batatek eta besteak daukaten hezkuntza paradigma eta euskal dimentsioa oso bestelakoak dira. Beraz, hor... Eta talka hori enun emango litzake batez ere. Egia esan, herritarrek lonzeri buruz iziten dugu, nik uste dut gehienok sakonean, behar bada elementu konkretu batzuk, asko aipatu diren elementu konkretu batzuk izan ezik, behar bada erlijioaren irakasuntzari dagozkionak, edo hainbat kontu, askotan ez dakigu oso ondo, non egon litekeen talka. Zer da, historiaren kontaketa desberdin bat, geografiaren kontaketa desberdin bat, non daude benetan triskantza gertalitezken puntu horiek? Gure ustez, talka nagusia arlo kurrikulurrean dago. Hau da, alde batetik, arlo tronkal arloetan edukin guztia estatuko administrazioen eskuetan egongo da. Eta bestetik, ebaluazio irizpideak eta ebaluazioaren arduraren Madrilgo gobernuaren eskumena izango dira. Beraz, edo kontrola etorriko da alde batetik edo bestetik, eta horrela kurrikulum propio bat garatzeko edozen tentazioa egonda ere, eskumen hori
ebaluazioen arloan eskumen hori estatuaren eskuetan egonda, oso zaila izango da. Beraz, gure ikasleak ikasiko behar duten hori, Madriltik guztiz baldintzatua izango da. Eta, klaro, lege honek duen, lehen aipatu dudan bezala, hezkuntza paradigma ez da guk daukaguna. Gure euskal kurrikuluma kompetentzietan oinarrituta dagoen hezkuntza paradigma bat da. Eta Madriletik datorrena, aldiz, beste zenbait balorek bultzatzen ditu, kompetitibitatea, lehiakortasuna, baina era basati batean. Eta horren adibide nagusia da, egongo diren froga horiek, ezta? Gainditu beharreko froga horiek. Rebalida horiek, lehen esan dudan bezala, rebalida horien ebaluazio irizpideak eta ebaluazioaren ardura Madrilko eskuetan egongo dira. Eta gainera, froga horiek gainditzea izenbestekoa izango da zenbait tituluak eskuratzeko, hau da, DBH-ko tituluak eta baietxiergo tituluak. Beraz, gaur egun arte, aukerak bazeuden ere, pizkate arlo kurrikulorean, bideak topatzeko orain gero eta zailagoa da. Zergatik, ebaluazio irizpideak, ebaluazio froga horiek, Madrid eskumena izango direlako. Rebalida horiek euskaraz egingo dira edo eta erderaz egingo dira? Bueno, nik uste dut azkenean aukera hori euskaraz egiteko egongo dela, baina niri zenbat arlo kurrikularrataz galdetzen badiate bardin zait euskaraz edo gazteleraz galdetzea. Azken finean ez da guk erabakiko dugun kurrikulotaz ez dira galderak egingo, baizik eta Madriletik finkatuko den ikutu duzun alorra ustetu oso importantea dela, azken Euskaditik egiten den apustua eta Heziberrin egiten den apustua gaitasunetan, kompetentzietan doitzea jendea prestatzea nolabait, ezta? Gazteak, umeak prestatzea alor diferentetan gaitasuna izan dezaten, ezta? Hori da idea bat. Eta horren aurrean legoke beste irizpide edo beste moldea, esan duzun bezala, lehiakortasunean, betiko memoriaren nolabait irakaskuntza hartan oinarritu. Edo guk ezagutu gendun irakaskuntza modura, ezta? Hori litzaken nolabait alde nagusia? Erraz esan da, alde batetik daukagu betiko planteamendu memoristiko bat, zuk aipatu duzuna, eta bestetik kompetentzietan oinarritutako hezkuntza. Hau da, ikasleak bizitzan izango duten arazoen aurrean, guk emon behar diogu baliabideak, tresnak, kontu guzti hori erantzuteko. Eta hori da, kurrikuloren kompetentzian lantzen ari garena, eta landu nahi duguna Heziberriren planteamenduaren barruan. Eta aprotxalodiko argazki hontan, honek zesan nahi du, hau berda buelta, ez dakite miozid eta ez dakite peninsulako ibai guztiak ikasi behar horretara edo itzuliko dira gure ikasleak, edo zen litzake lontzeren asmo. Eta txarrago, entzuten ari garen zenbait kontuk, baloreetan, ejertzituaren baloreak bultzatu behar direla, buelta hori gure ustez nabarmena izango da. Eta bereziki gure ikasleek landuko duten ikuspegia ez da gure herriaren ikuspegia, baizik eta estatu espainola osoaren ikuspegia. Ikuspegi horiek lantzerakoan nik ezakit, zu ikastoletan, zaude, gauza bat irakaskuntza publiko eman dezagun, beste bat ikastoletan gertatzen dena, guzti hori, esaten ari zaren guzti hori, liburutan jartzea ezakit zaila horreixa izango den, ezakit irailerako posible izango den, arezten izango, baina gero eskoletan hori balio horiek edo irakatsin behar dira, eta horretarako ere, nolait, irakaslegoaren, orokorrean irakaslegoaren aldekotasuna behar da, ez? Beste modu horiek aplikatzeko. Argi dago, nire ustez, orain gure aurrean daukagun lana zein da, lontzeri aplikazioa saiesteko estrategiak lantzea. Eta estrategiak logikoki geletatik etorri beharko dira, eragiletatik ere, baina hor daukagu lana. Azken finean hezkuntza eragile guztiok Euskal Herrian gure desadostasuna lonzerekikoa adirazi dugu. Orain, zein izan behar da gure lana? Lontzeri aurre egiteko estrategiak bultzatzea. Eta eraberean ere, eta garrantzitsua gure ustez behintzat, da gure Euskal Herri osorako hezkuntza sistema propio eta legeak garatzea. Guretzat, gaur egun bereziki erkidegoan daukagun legedia guztiz zaharkituta dago, orain dela 2 urte onartutako legea. Justu hori zen dugu, gutxi aldatu dela lege, berro dago 25 urte badituen ezkero, hemen Oskarrak esan du bezala. 20 urte dira, baina gure ustez
gainera kontutan izan behar du, daukagun hezkuntza legea bakarrik sistemaren erdia arautzen duela. Hau da, ez daukagu hezkuntza lege bat, ez daukagu sistema publikoaren hezkuntza legea. Hau da, gure sistemaren erdia arau lege barik daude. Beraz, alde batetik zaharkituta dagoelako eta bestetik behar dugulako lege bat hezkuntza sistema osorako eta gainera gure ustez hezkuntza sistema propioak garatzeko bide egokia delako, ustez ezinbestekoa da. Eta orain Heziberririkin hasi gara. Eta hori da Heziberri, hori da Heziberriren asmoa, bintzat, ez da? Heziberriren hirugarren egitasmoa hezkuntza legea lantzea da. Eta guretzat, askotan esan dugu, Heziberri benetako alternatiba izan dadin, gure ustez legea izan behar da abiaburu eta oinarri. Eta noski, guzti honetan legea jendea, personak gaitzea edo adoktrinatzea. Aspaldi honetan Partido Popularretik eta UPyD alderritik bereziki adoktrinamendu hitza sarri askotan atera da, aipatu izan dute, esan ez da hemen adoktrinatu egiten dela. Ez dakite orain Lomcerekin datorren guzti honekin nolaiteko errebantxa ote den. Ez dakite, azken baten, adoktrinatu baldin badola, orain beste hau izan dadila berriz ere. Gure ustez Lomce guztiz adoktrinatzailea da. Lehen esan dudan bezala legearen planteamentoa zentralista eta zentralatzailea da. Hau da, eskumen guztiak, garrantzi handiko eskumen guztiak Madrilgo gobernuaren eskuetan ipintzen du, bereziki lehen esan den bezala arlo kurrikularrekoak, beraz argi dago adoktrinamentoa lege honen atzean edo lege honen helburu bat dela. Guk aldiz aldarrikatzen duguna da ikasle buru askeak ezitzea, eta hori, ikasle buru askeak, horrela esan da, ez da, Claro, lege honek behin berriz esan izan da, eta Kristina Uriarte seguruari entzun izan dio hori sarritan esaten, lege honek arazorik ez dagoen lekuan arazoa dakarrela, dio. Eta beraz, arazoa litzake, arazo baino gehiago ikusten dudanagatik izan litzake nolait, asmo aldaketa bat, ez da? Bai, horrela da. Lehen ere aipatu da gure emaitzak faktore ezberdinetan Europatik 2020rako eskatuko direnak dira. Beraz, guk ez dugu horren beharra. Aldiz, guk azken urteotan aldarrikatzen genuenat, hezkuntza sistema propio Euskal Herri osorako eta lege propioak izatea hori garatzeko. Eta hori aldarrikatzen egon garenean, batean etorri zaiguna da atzerako bidea, hau da, Lomce. Beraz, behar genuenean, oraindik ere aurrera pausu gehiago ematea, Euskal Kurrikularen bitartez, konpetentzien oinarritutako hezkuntzaren bitartez, zer etorri zaigu? Etorri zaigu justo kontrakoa. Eta orain daukagun lana bikoitza da. Alde batetik, Lomce nola ez aplikatzea, eta horretarako estrategiak inteligenteak garatzea, hezkuntza eragile guztien artean, Eusko Jaurlaritzarekin, Eusko Legebiltzarrarekin, eta bestetik eta ezinbestean, gure hezkuntza sistema propio bat garatzea. Eta ikusten dudatik defenditzea ere bai, ez? Hemen eskumenen atzerakada bat edo ageriko da dirudinez, ezta? Halare, atzo, Kristina Uriarte sailburuak Madrilen bileraren ostean bere dezepzioa, bere etxipena agertu zuen, eta galdera hor geratzen zaizu buruan, ez da? Baina, etxipena edo dezepzioa ez altzegon iragarrita horrela izango zela. Edo bat zegoen benetan itxaropen bat beste zerbait entzuteko Wert ministroari. Ni Kristinari entzunda, bai etxipena, baina bai aurreikusten zuen etxipene hori egongo zela. Ni uste dut berarentzat sorpresa nagusia izan zen etxipenaren tamaina. Ikusi zuela Werten aldetik ez zegoela inundik inora aldatzeko edo atzeratzeko edo epe logiko batzuk emoteko legearen garapenari. Eta orduan, nik uste dut momentu honetan era oso irrazional batean, irailan bai ala bai indarrean ipini nahi duela legea, era batera edo bestera. Eta atxoko mugimentoa nik uste dut orain arte lantzen egon dira batera, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta batxilergoko kurrikulunak, eta nola oso garbi ikusten dute guzti hori izen izango dutela garatu, epe motzean zer esan dute. Lehen hezkuntza egin dezagun lehen bailen, horrela ia zeo zer irailean daukagu indarrean ipintzeko.
Orduan, nik uste dut, dezepzioa Kristinarena bereziki hortik dator. Ikustea, azken finean, Huertek erabaki duela irailean bai ala bai indarrean egon behar da, eta edo zeren gainetik, osea, nik uste dut hor dagoela. Heziberri, nik ez dakit, guzti hau ikusita eta Lontzeren uholde hau edo gainera etorri ezkero, nik ez dakit Heziberrik ze posibilitate izango ditun benetan garatzeko, egiaztatzeko, ez dakit alderretik benetan Lontze indarrean jartzen baldin bada, eta jarriko balitz bere estensio guztian, bere zabalero guztian, Heziberrik zentzuri baluke? Fijo. Gure ustez, Heziberri 2020 egitasmoak aldaketa esanguratsua eta kualitatiboa izan nahi du euskal hezkuntzaren alorrean. Eta, ez bairik gabe, asmo handiko proiektua da, eta gure ustez, bereziki aukerak berriak sortzen ditu gure hezkuntzan, bereziki euskal kurrikuluma garapenerako, eta hezkuntza legea lehen urratsak emateko. Eta lehen esan dudan moduan, hezkuntza legea guretzat funtsezkoena da, eta Heziberri benetako alternatiba izan nahi badu, legea izan behar du gure ustez abiaburu eta oinarria. Azken finean hori lortu ezkero, kanpotik etor daiteken eraso hau, Lontzek erasoa, aurre egiteko lege propio bat eta hezkuntza sistema propio garatu bat izatea, izan daiteke tresna oso egokia. Bueno, matrikulazio kontutan D eredua bintzat nagusi izaten jarraitzen du. Ezekite hortan sintonia bat badago herritarren antza eta garatzen ari garen hezkuntza sistemaren barruan aldortatik badirudatuak ere hortara ematen dutela, ez da? Aurrera begira ere. Bai, horrela ematen dute, dena den guk orain dela denbora hizkuntze ereduak gainditu behar direla aldarrikatzen dugu, gure ustez helburua izan behar da ikasle euskaldun elenen hitzak sortzea eta egin behar duguna da finkatu ze mailak, ze helburua lortu behar dituzte derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean gure ikasleak eta hori izan behar da helburua. Gu orain dela denbora mahai gainean ipini genuen guretzat zeintzuk dira helburuak, Europa markoan agertzen direna, euskeraz eta gazteleraz B1 eta ingelesaz B2, eta, posgarria da D eredua gero gorantzako bidean egotea, baina gure ustez ere horretan beste pausu bat. Lege horretan agertu beharko zen beste pausu bat emon behar dugu. Hau da, ikasle euskaldun eleanitzak sortzea, eta horretarako baliabideak eta tresnak martxan ipintzea. Eta izan dira, gora berak, bi hizkuntza, hiru hizkuntza, hor ere, aurreko urtetan gora berak izan dira, aldortatik eta ikastolen ikuspegitik eleanitzak, zenbaterainoko anitzak, ezer da komenigarria, zein dira urratsak edo zein dira... Gure ustez, gure planteamentoan oso horria da lehen esan dudan bezala, eleanitzak izan behar dira. Gure ustez, hizkuntza guztietan gaitasuna jorratzeko biderik egokina hori da, egia zan da bai, gero, eskualde ezberdinetan ikusi behar dira estrategiak eta erritmoak, baina horretan ez daukagu zalantzarik eta gero nik uste dut horren inguran egin diren ebalaketak eta egin diren frogak horri adierazten dute. Biderik egokiena eleaniztasuna dela. Beti ere oso argi izan da euskara izan behar da irakaskuntzaren ardatza eta euskara izan behar dela ikastetxetan hizkuntze behikularra. Bestela, bai, arrisku bat egon daiteke eleaniztasuna bultzaten dugunean. Baina horretarako ere, ezinbestekoa da ikastetxe bakoitza bere euskara normalizatzeko plana izatea, ezinbestekoa da langile guztiak euskalduna izatea, neurriak hartu behar dira, benetan eleaniztasuna egin behar den bide hori ondo egiteko. Ipar Euskal Herrian gauzak gordin xamar daude ikastolentzako. Aldortatik zer esan dezakezu. Egingo alda, alako baikortasunerako irekiera bat gauza daudenen ikusita. Horretan gaude. Nik uste dut kontutan izan behar dugu estatu frantsesa oso estatikoa da, lehen hortik aipatu den bezala, baina guretzak, gaur egunean estatu frantsesak ez du onartzen inora murgiltze ereduak, ez du onartzen inundik inora hezkuntza gutxituen dituzten eskubideak aurrera eramatea. Asamblea frantsesak aurreko egunetan egin duen
jarrera aldatze eta onarpen hori izan ezik, ez da berba Orain ikusi behar dugu hori benetan gauzatzen denala ez, guk oraindik ere, eta gure ikasleak amendik itzira, gure sehaskako ikasleak amendik itzira, Parisen egongo dira, basoa euskeraz aldarrikatzen, oraindik ere, beraiek ezin dute, begira nun dauden, oraindik ere ezin dute arlo guztietan basoa euskeraz egin. Beraz, guk ikusten dugu estatu frantsesen jarrera momentu enten gordina, horren aurrean, egin dugun apostua, mobilizazioaren apostua da, egia da, Ipar Euskal Herriko gizartea gurekin dagoela, eta sorpresaz alderdi guztietako ordezkariek ere bat egiten dute gure aldarrikaperarekin, baina beste bidean daukago alde batetik hezkuntza sistema ez dela aldatzen, eta bestetik lurzoruaren aferan ere ez dagoela aldaketarik, eta orain dela 200 urteko legea jarraitzen dute aplikatzen, nun, dakizuen moduan, lur publikoak ezin dira erabili ekimen pribatuentzat, eta hori da oinarrian prefetak erabiltzen duen argudioa, zenbait ikastolen aurka egiteko. Ikastolen izara pribatua aitzakitzat hartuz, ez da? Aitzakitzat hartuz, bai. Eta pribatu izate besterik ez dagoen ezkero, nola hautsi zirkulo hori, ez da? Guk usten duguna, azken finean ikastolak zein iparralde, zein hegoalde, zerbitzu publiko bat emoten dutela, eta biztan da, estatu frantseseko legedi hori beste helburu batekin lotuta. Badirudi mikrofonoak huts egin dizula, esaten diate ez dela entzuten ondo, berazia konpontzeko modurik egiten den. Konpontzen den bitartean, hitza emango diet gure solaskidei, pixate azimarratzuk egin ditzaten esaten